Ongi etorri Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko 13. saiora. Duela pare bat urte, un barko txino YouTubeko kontuaren bitartez ezagutu nuen Tuka taldea. Ordurako bigarren hamarkadako 2 maketa argitaratuta zituzten, eta inolaz ere nuke imaginatuko handik hilabete gutxitara bueltan egongo zirela. Ontakoan 2024an Tuka esaten da LAP-arekin. Horretan aurreko 2 maketetako abestiak agertzen dira, 3 gehiago batuta. Eta handik aurrera kontzertu pila bat egin dituzte, eta azken aste hauetan aurkeztu dute haien bigarren lan luzea, 21, 22, 11 izenekoa. Eta gaurkoan hitz egingo dugu haien ibilbide luzearen inguruan, gaurko egoeraren inguruan, eta guzti horretarako Tuka taldeko Txomin Uribe eta Markel Uribe gonbidatu ditugu Irrintzi Horreko tontorrera. Kaixo? Kaixo, taldean. Ongi? Ondo, ondo, posik. Ona etortzearen. Posten naiz. Ezagutzen zenuten un barko txino YouTube kanala edo? Bai. Ezagutzen, da harritu nintzen ni horrekin. Gure maketak eta urte menin da, posa eman zigun. Bai. Eta hori izan zen bizkat bide bat azteko Tukaz, ez? Justo, 2 maketa horiek, un barko txinok atera zituen duela 2024an gutxi gora bera zuek berriz... Ez seguru noiz izan zen, baina izan zen horrelako tank gauza bat, ez? Bai. Denbora bat ebien Kirmen Anasi, beren lehenengo berbak zin maketakuk, eta zatezen txamin, hausta, kriston pena da, hori galtzea, zekaro zintetan galdungo zen. Da, eske, komplikau dut, eta ezkanin hori gero horrela ikusi gendu nien, esan gendu nahi, zeatik ez. Eta hoxe, guztien ginean, atrebi ginean, da pozik egin dugulako. Jode, bai, eta ni ere pozik horregatik. Zerrik asko. Duela urte asko jotzen zabiltzaten hori beti galdetzen dizuet gauza bera. Nola iritsi zineten gero zuen musika izango zen horretara, edo zuen estiloa definituko zuen musika horretara, nola iritsi zineten 80. hamarkadaren garaian? Galdera ona. Berez esango neuke. Izan zen gauza kuriosu, ez? Josotean ezatu ginean institutun, eta beste dana futboli jokatzen bitartin, guketen nune musikita kulturiatzi berroa, ez? Orduan, klaro, ze guztaren ez gatzu gustaten. Horra zen gizan musika anglosajonan bueltan dana, eta ia ikuste gendun gure bi bizkat hortiziak izula, ez? Talking Heads, The Cure, Pretenders, eta nola iritsi zineten? Horretan, esan gendun, Josu, nik gitarra bat akat, nik akordeoi. Bueno, barrina, jotzen hasiko bera. Hasi ginean, eta gure meta ez, helbura izan zen, abestiak egitea eta bizkat hildo horretatik, ez? Nik uste lortu den duela, hori izan zen, bizkat bibi. Eta... Justo momentu hortan, Euskal Herrian puri-purian zen punkia eta heavya. Hora ez zen. Hemen Iruñan ala zen, bai. Eta gu, begisa pintxa, ulikarda, eta kajarrin horrekin. Eta The Cure eta zuk aipatu dituzun talde horiek. Clean Joke eta... Nola ezagutu zen ituzten? Ze baliabide zeuden? Asko mugitzen ginen. Baliabideak, baderrak. Ondarru zen, bizkat, jebixaua eta, baina nire mutrikuka asko marka honitun. Ni lagun nintzen, Juan Carlos Pérez dagoena, asko biltzen ginen batea, eta gure hizkuntza izan musiki. Beti berbaiten gendu musikiatik. Orduan, tabernetan asko lantze zuten musika, eta disko oso kipintzen. Eta mutriko izan zen, isla bat morun, pixkat, beste musika estilo bat pintzen, ez? Hortik ikusten da, Ezekiel eta lo gauza, pixkat... Zu parte hartu zenuela hortan, ez? Bai, asko dakizu. Ikusi dut, Umea nintzen eta kantatu nuen koruan. Bai, etorkizuna koruan. Etorri zan tipo raro bat, da, antijoa handia egin da. Bueno, honen kanta bat tengo dut, eta zitzen, zein hostia da. Gero, urte eta bai. Zeona, eta zuk Markel nola ezagutu zenuen Tuka, edo zein izan zen lehenengo momentua jakin zenuena Tukaren existentzia, edo izan da beti astuna Txomin zurekin, ni bere garaian monen talde bat Tuka izeneko edo? Beti izan du pizteak taldea, eta beti jakin izan dut, baina gero Tuka izan zen, ez dakit.
uste behin hasi zintzela, hasi zin, bai, ez da, kaseteatu zenukan denoko kontzertunak eta horrela. Claro, berreskuratzen hasi nintzen kasetu guztiak. Baina, uste ez zanela ez da maketi be. Zala, zegoen lehenengotako kontzertutako, grabatako hori da zaten, ostia, kantauk ez tipiztiak. Eta noiz izan zen gutxi gora bera? Ba, ez dakit, indela... Igual, kuarentenan izan zen, hola... Bai, ez horren beste. Duela zain beste orduan, eh? Bai. 2008, ez nik ez diete maun nagoen pelmadan dirik. Gure gauzekin. Banekin... Gehiago beste musikarekin, euskal musikarekin, da munduko musikarekin. Gure mea ziran da pixkaka, egia izan da horrekin bizi izan dira beti. Gara, bai. Jotzen genuen ez da genuen, bat gana gute dinan. Bai. Tuka zan beste gauza bat. Beste gauza bat ez. Eta 20. hamarkadara bueltatuz, aipatu duzu lehen, batzuendako aisialdia futbola zela, ez? Iseganak. Eta zein zen zuen aisialdia, musikak, borborka zeoen garai horretan 20. hamarkadan? Zer egiten zenuten zuen egunerokotasunean, asteburutan edo zein zen garai horretan arnasten zena? Garai horretan egotezin, hiru gauza derrez. Bat izatezan, nik erosikote disko hau, zuk Markel beste hori eta zuk Martin beste hori. Eta gero ingo dugu kaseten doan, bakoitzak beste grabau. Eta horren izaten, zer zidezu? Ez da egize. Azteko pagakin erosten duen diskua. Viniloan edo disko? Viniloan, beste ikiztean. Viniloan, o kaseta. Orduan viniloa erosten duen, da kasetera kopiatzen duen. Orduan eten duen, iru. Orduan komentai, gero izatezan, non dago kontzertua? Jotzen du, gertzanaiakek Gernikan. Ondarruti Gernika, badago, Bai. Dedon. Ja. Kriston pirata zan, ibiltzen zan kasetza horiek saltzen. Gero saltzen zeniten, kopiatzen zeniten kasetak, Bai, ezke pila vinilo nituen, eta ditut. Eta hori aprotxan bizan hori. Karo. Horra zizen zure negozioa. Gitarrak erosteko eta sokak eta soka banak erosten ziren, Orduan Euskal Herriko jende askori eskertu behar diozu zure gitarrak zureak izatea, Bai, misket bai. Lehen gitarra, lehena ez, orain da bidea tukakoa, anaiak oparitu ziren, ekarri ziren Edimburgotik, bigarren eskuko gitarra bat. Bera 14 urtekin okuntzan ikastea inglés, da bueltan gitarra egin etorri zen. Da, axe da kendik. Polita hori. Bai, Eta Markel, asko aldentzen da Jauin aisialdia zure daukazun aisialdiaren gatik edo antzeko? Bai. Oso ezberdina, nik ez dakit. Nik uste gaur egun musik gustatzen zen gazte zela internetetik biltzela gehien bat. Eta gero lagunekin kotxin entzuten hori dana, baina ez dela, formato fisiko hortan entzuti da, danak hori bakarri eukitzea hortik ez hori ez dakegu. Eta kontzertu noitura eta... Guk asko. Kuadrillan edo baduzue kontzertu noitura? Ez da kuadrillare gure lagun zirkulo indi da itxi hortan, oso musikero da. Baina, Zorionez. Azpeitin edo... Zorionez. Gauza anedota bezala, ze polita da. Hori ulertza bizka zaio da. Hase ginean tukako zinta berreskuratzen, eta joan ginean estudiora, hanen hor zeuden zaratak, hori dana garbitzen hasi ginean, eta esaten duten igual, hemen zeu zer raru da, raru, hau ez da ondo, hartu gitarri mesedez, coge la guitarra, hartu gitarri, toca la canción. Hase gintzen joten da, ez eukaten zeikusi. Claro, bez, zintaz egun zen momentu ontan doan, azkarrago eta beranduago doa. Orduan, tonuan zeon, 2 aldiz gorago, benetakoa baino. Ostia, bale. Eta orduan konturatu nintzen, zergatik gaztetan ezin izaten dituen polizien kantakatea eta ituzenak. Akordia nuke edo, beti, segun viniloa nola doan masterizauta. Eta hori dana, dana digitala, klaro, azkarrago badoa zinta gorago doa.
Claro, ibai, baina jartzen zenuen zinta azkarrago edo... Ez, bera, zinta vale. baten, laureta marrakaua da. Baina, jotzen zuten mantxoago eta gero azkartzen zuten asunto eta tono zaldatu Bera, edo? motorra. Motorra bera. Motorra. Eta zintaren luzera. Laureta marrakaua bat inoiz ez doa, ondo. 55koa, hobeto jongo da. Eta 120koa, ez dauka indarrik motorra, norrenkutenak gora eta normalen ez enteratzen, vale, ondo ni nintzen enterau, da esan zintokara, bez, ja digo, entzun velozia bajatu, bere lekura eraman, eta hori dena. Eta hori gaur egunin dana perfecto entzuten du, digitalizazioa. Eta garaiko abestiak eta guzti berriz masterizatzen direnen eta guzti, pasatzen da hori bere tokira. Posiblemente, ez dakit, hori ez dakit. Ja, baina nik dakit, bildur eukitzen zuten, ito izenkin akordatzen naiz asko, porque beti batean egoen, da gero gu, masterizazioa. Igual Londresa eman, da nola etorriko da. Ez bakarrik beti beldur bat da. Velozitatea, baita soinua bera, eta hori dena ez. Hon ez da hori, hon zuzenean ondo grabatzea, eta listo. Kuriosidade bezala, ez? Neu entera ez, nero kantikin. Nero ez dut, que esto está más bajo, tío, verdad, hostia. Zerbait aipatu nahi zen, Bai, esan nahi nuen hori zen, galdetu ezun aber gaur egun horite den. Jode, pasa izen zaitu YouTubeetik esmitzen kantuat ikasten hasi da. Eta ezin? Desafinauta dolako. Hostia, ia da, nik ez daukadala, hori niri gustatzen zaizkidan abestiak jotzeko ez daukato iturarik hori egiteko. Nahiko nuke gehiago egin nola ikasten delako ere gitarra hori jotzen eta hartzen delako beste trebetasun bat, baina ez dut iturarik eta probatuko dut hori ala den. Osa, zaila da, bai, batzutan ez dinezke. Nik hola ikasi eta uneko. Osa, etxin jotzen, lagunekin jotzen, baina bai, kopiatzen besti jotzen dena eta hori dena. Eta gero, momentu baten izan zen, pixket kartzela bezala, zinun ere gauzaik jo hori dena. Baina gero ja nintzen da. Gero ni hasi nintzen hori ez jo, fuera, beste ratea. Jendea kontestuan jartzeko entzungo dugu abestitxo bat, 80. hamarkadakoa, Plaiko Hatxetan. Bueltatuko gara pasaden mendera eta garai hortan Josu Aranbarrirekin batera, ez da hola, eta beste taldekide zinguratuta, Ander Ibarloza, Bernard Ituarte eta Justo Urkiri, 84an ensaiatzen hasi zineten, okerezpa nago? Edo 85an oso ingurutan. Hortxe, 84an, edo. Eta 87an ateratzen duten existentzia... Bai, lehenengo tukataldea zen, modernu ez, urrenguk.
Osa ginean, bajo, gitarra eta trompeta. Bai, horren inguruan galdetu nahi nizun, bueno, trompeta eta guzti, karo. Osea, horrendik erritmo kutsari gabe eta guzti. Ez, erritmo kutsa, bajo, gitarra eta trompeta. Galdetu nahi nizun, jendeak izan zuen harreran inguruan, ja, entzuten hasia zelako postpunka eta poparen arteko nahasketa bat, pues, adibidez, itoizen gati besteaz beste, baino erritmo kutsarik ez zegoen Euskal Herriko musikaren ekuazioan. Horan harrera egon zen garai hortan, eta zeintzu ziren zuen kontzertuak edo norekin partekatzen zenuten oholtza garai hortan? Oso kurioso zen. Harrera hasieran ona izan zen, porque zan honek zer gauzetan da, zer dago, ez? Eta herri zen da, ondo zen. Arazo larriena izate zen, erritmo kutsak aguantatzen zituen uste 8 abesti zela. Orduan emazan gelditu, memorizau berriz, osea, memoria kargatu, gero beste 8 abesti. Eta hor tartuetan, txistu kontat. Ja, Eta ez da erreza. Eta gero zinenki jotzen gendun, ni akordatzen naiz, tuka La Polla Record, nazte borrazte. O tuka Cicatriz, orduan zan gauza bat, bizarroa. Beste alde batetik oso ederra zan, porque zegoen kriston aberastasuna. Kriston hori zegoen, ez? Buma, musikalki. Honi badago, baina horren zan hasiera eta... Pizkunde bat izan zen. Eta bai, eta zan, errespetu eguan. Gure hartin ondo. Lo que pasa que esan erreza. Gogorra zan, gutzako, imagina, nagoean, error, esan. Gero jotzen zenuten, La Polla eta gero, edo... Norain aurretik. Hori aurretik. Ja, bakarrin estilo aldetik ere, gero izango balitzoi bai... Normalen, hemen gertatzen zaigulako denoi, makarraren talde bat eta gero jo, eta hostia puta, hemen beste rollo batean guztiz, eta lekuz kanponago. Teknikariak eta asko estimatzen zuten gurea, esaten, ge guai, ze ondo, sartu bostjak eta ala, fuera. Ja sonatzeu. Ez dugu mikroi berda, ez dugu ezer ber, ez? Baina hala ere, nik uste dut, entzulek eskertuko luketela zuek egiten zenuten musika, ez? Ez berdina zelako zerbait... Danet izan, batzuk esate ziduten... Oso erosoa, oso, ez dakit, entzuten duzu eta rekonfortantea da, ez dakit... Ez pentsa. Niri tipo bat eben zan zen, Markinara, bera, zan zen, jo, etxomen. Azkarregi zabiltzate. Hau ez da oraingo musika. Oraingoa baizik, ez? Eta oraingo beto. Bai, alaz izan ziren da. Ze pentsa eman zidan, esan zen. Hostia, kauena, ba. Bai, posik ibiltzen ginean da, listo. Lo pasan momento eta zela limitaite ban. Guk geure buru limitatu gendun. Bai. Musikatuka, erritmo gutxakin, ezin dira distorsio gehi ezartu, ezin da arpegio gutxiko gauza bateko, bizkatori, ez? Orduan piztia bazetorren, eta hor apurtu gendun. Zain, bateri bat, arroio marrok, eta ez da izan. Eta gain, bueltatu ganean, jozuk esaztan, bale, baina kondizioni bateaz, limite gabe. Eta hori dugu diskau da, limite gabe. Ba, nabaritzen da. Gero itzen gogu diskoren inguruan berezia delako, berezi iruditzen zaidalako, bai. Eskerrik asko. Bai. Eta, baino flipatuak gelditu naiz, esango zenuke ez zenutela nik irudi buruan daukadana bezain harrera ona izan? Ez. Baina asko joven duen, eta jende asko etorri zan, hori egia da, baina ez lekuzko kanpo modun gegoa zen. Esan, zu juten zinak gaztetxe batea, eta errez ezatea, Tukata nazte horrazte zan grupo banki bat, eta kartel berdinean, eta, kostaite zan. Dekiuren pintekin. Eta gero, dekiuren pintekin hori da, tukako pintekin. Eta gero, hitzak ere, kirmenen ziren, hasi berria, eta bakizu errazio idazna ziren, ezin hitzak, luzeak, irudiak, beste oso politak, beste hori bat, baina jendearen entzat orduan, era más rollo punk, tío, dejan en paz, no sé qué, eta gu eginan, mendiaren beste aldean dagoen hori hortan barruan sartuko naiz da, eskatzen. Eta hori, niretzako, ederra zen. Bide hortatik itoizek ere... Ezen gogorra izan zuen dako? Alako txikinean.
Eta sinisten duen. Ez da horrekin edazik. Gure bidean horite maduzu, iztazo bat eman, baitu bat piztiak, gogorra da esatea, baina beti egon gara hautxe atzean. Eta mundutxo hortan. Inoiz ez dugu ez ditorek euki, argita garbi. Baina posi gaude eta horre jarraitzen dugu. Gure bizia da. Baina orain esango nuke bai dituzuela zale sutsuak. Zuk esaten duzuna da. Beti eukidu. Beti eukidu. Laro igarren amarkadan ere. Es que, vale. Es que, petxatzen. Bai. Vale. Bai, jasotzen hain nintzena zen, vamos, ez zenutela inolako... Ez, hombre, jode. Irabazi gendun euskal talden saria. Egia da, existentziarekin. Bai, jotzen gendun, da, ondo. Baina, bizkazan zaila, gora zaila zan, eza. Gazteitxek danak pasauen itune. Danak, goiti bera. Eta Nafarroan asko gustatzen zen, Iruñara asko tortzen ginen. Jo benun Iruñan, Idurtzunen, eta hor goian, erratzu bera garanetan. Lizondo, hor gutzen ginen. Eta 81an erabaki zenuten taldea ustea? Ustea ez da hitz zuzena. Berez berdina ginen. Hoi da. Eraldatu ginen. Ikusi gendun bateria berzala, aurrera pauso baten. Diska luze bat grabatu nahi zenuten. Bai, elkarrek fitxatu gintuen, esan ziruten lehenengo, hori gorra da, Izen aldatu behar duzu, Ez que, banuen horrako susmo moduko bat, Banuen horrako susmo moduko bat, bai. Gero damutu ginen, Normal. Damutu ginen, porque tu da bete ukidu ere hori, xarma hori. Ja. Baina beste historia zen, rockera gozan, bai. Ba, orain, bai entzungo dugula Playko H-tan, dela 2024an atera zenuten hiru abesti berri horietako bat. Gure abesti zaharrenetakoa da, Playko H-tan. Eta berri aldi berean. Hori da. Bueltatuko gara 21. mendera, izan ere 33 urte beran dago, 2024an berriz taldea martxan jartzea erabaki zenuten. Bai. Aran Barrietazuk, imaginatzen dut. Bai, hasiera baten kontzertu bakarra egiteko. Esan ziren Josuk eta zan, tio, bauzen malan indeten programatzen den eta berriz egiten. Eta, gara gendu jarraitzea, eta ondo, posik. Eta nola etorri zen erabakia eta nola izan zen Markelzu taldean sartzearen erabakia edo nola izan zen? Ez delako normala ere, ez da habituala, ez da ohikoa. Hoi ikustea eta polita daldi berean, nola izan da? Nik ikusten da Markelek zeo zer daukela joten gitarri, o gitarri joten, hobeto zen da.
Merezi zuela tukan egotea. Eta ikusten non, baliozula taldia emoteko beste punto bat, da alaxen bandi. Lehengo diskun, hasi zangu azkoten, eurakantak dana ni grabatakuk, oza, jote ban neure gauzak. Bai. Baina disko hontan, berrian, ja behonek eman du behonen tokea. Eta antzematen da. Bai. Gaztetasuna berdegu. Bai. Pixkate, kolore pixkat, eta beste oso zutilera, joten mutile. Joteko era ezberdinak. Hoize, eta nahi baztu, orduan bizon naztide, perfektu. Bai, nik ez dut hainbeste ezberdintasuna baritzen existentzia eta beltzaren artean, baina, bueno, logikoa den bezala, baina baritzen dut azken lan honekin garaikidetzen moduko bat, oso mantentzen dena esentzia, bueno, gero itzen du pixka diskan ingura, baina bai nabaritzen dela desente, bai. Ba, hola... Salto handi bada, nintzat, ez bakarri Markeleatxi, bai Jose Lastra ja osoik sartu dut aldin, eta teklau terroriziko behin da, osea, kriston lan egin du. Nik emonentzan demo batzuk, baina berak jundeia lan nizu gara. Kantu guztiz aldaitu. Badago Josu kantatzen dena besti bat, teklatu oso polita, uste du teklatu daukala, orain ez dakit ala den, baina gero itzengo bestia, baina teklau polit batzu daude. Bai, eta gero da, jolas bat izan da, hori politxa izan da. Berak egin dau, sekretu moron graba, eta gero gujun entzutea, eta gure arpea egutezten denen, bera barrez, satisfazio hori ez. Eta gure reakzio ona izan da ere, esan lehiken ez. Baina gero, ez da zen WhatsAppin, osona este sonido, no sé qué, disko honetan agertzen da, igual, Peter Raulien son, abesti honetan dago hau, The Cure'en ez dakizte diskak honetan dago, soinu hau, eta ja junginen dana, eriten ez, eta oso politxe izan da. Aurretik ez dituzu ere bidelagun txarrak izan edo makalak izan, ontzarete Jan Fokasekin, Juan Carlos Perezekin ere. Bai, bera grabatu zuen lehengo maketa. Bai. Eta orain Lastrarekin izan dit, tridente historikoa, osea, tridente historikoa. Bai, alaxe da. Bai, ez da Lastra ez da bagarri grabatu eta sortu. Eta... Bai, irakurri izan dizute, ikusi izan dizute ere noizbait aipatu duzula, inoiz baino erosoago, ez? Grabatu duzuela azken diska hau. Oso ezberdina izan da. Hau ja etxean egin dugu lan asko. Etxean egin dituta bestiak irienak, eta gero estudioan bukatu du. Ez da leheno bezala, lehena dana dekuteren du, gero kutezinak grabatea. Baina ez, hon lan asko aurretik egin da dago. Bau da anedota batzuk, gitarra bat beste eta botz bat, abesti baten abotza, etxean grabatutakoa da. No jodas. Lehengo toman. Bai, ala. Lehengo toman. Bai, pues esan bar nuen, justo ahotsak diska honetan entzuten direla superongi, oso gertu kantatu izango bazen dute bezala. Bai. Eta... Ez hori lortu dugu. Oso polita da hori egiten saiatu gara. Zer beti eduki dugu rollo bat ahotsakin, ez? Da, ezaidazun hor naizen abestia, etxean grabatu nuen. Eta esan zean Lastra. Bez, lo que hace grabar en casa. Lasai. Bai, oiala da. Eta eneko beste semea teknikaria dela ere esan zean, jode. SM58 sar batekin, nola eta dezu soinu hori, ez? Azken lasai nulako. Ja. Nola xe da. Ero Markele alboan zegoen, da nik ez atenio más o menos ejo, eta antxe junginan grabatzen, etxean sortzen, eta etxean bauzu estudio moduko bat edo lako zer. Beringer, maitxo bat. Ze estudio eta ze hostia, Estudio zetako. Ja. Jode, eta aurreko esperientzia nolakoik izan ziren Fokasekin eta Juan Carlosekin? Oputen. Ja, Fokasekin gogorra. Ona da, baina gogorra. Esan berroa izu gogorra, ze zigun usten gu ginena izaten. Berak esate zuen grabatu behar zen, berak esate zuen soinuarekin, eta horrek, hori apiztiak zen, ez eta bigarren maketa. Hori da. Ez da nola esan, oso teknika dona da, baina bere lekura ematen zuen. Anedota bezala, no toques tantas notas, Josu. El bajo es bum, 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 no puedes tocar dudun, dudun, dudun. Datuko da, dudun. Joder. Orduan, claro,
Juan Carlose, por supuesto, holako zer zigun esan, eta lastak ere, ez, lastak animatu iten ditu. Hori, Ja. Lastak konzeptu bat, beste, hori da. Zeona. Entzungo dugu, elkarrizketa bukatu baino lehen, azken diska honetako abestitxo bat, telefono deia. Iratzargailuk ez du jo, bestitan lez goxeko zazpiretan. Pasiaran irten dugu, zeru ederrak ikusi ditugu, itxasua harrotuta dago, gaur bai. Hamaika gauza kontatu nahi nizkizukenak, esan barik geratu zirenak. Badaudero zenbat kontu eta beste hainbat musu, eman barik geratu zirenak. Oraindik joaten zait eskua telefonoa, amari deia. Berehala bueltatzen dut telefono patrikara, amari deia. Lagunon batek esan zidan, ez zela inoiz pasatu. Aurten 21, 22, 11 lan luze argitaratu duzue, aipatu dugu lehen diska derra, zuen esentziarekin, eta pues beste bueltatxo bat emanez. Buelta handia esango nuke. Geure buruarekin ere, esan dugu, eta zergatik ez, atrebidungo geha, kanta funk batekin, atrebidungo geha, hau bezalako pop suave batekin, ezaidazu bezalako abesti simplea, kriston lana daukan atzean, eta hori da, ez, pizkat, zeratik ez. Bai, batzutan sinpletasun hori da, benetan zaila dena egiteko, sentitzen duzulako, ostia, utxa eta hemen zerbait sartu behar dut, edo, jode, nola egin dezakete abesti bat hain simplea, jode, mamar, diot buelta bat, bertzenaz ez da olako. Bai. Galdetu nahi nizuen, nola sortu den diska? Esan zer. Diskan lehenengo pausu izan zen, erratzun. Ara? Bai. Zubipuntan. Zubipuntan, antxe. Han jo gendun zuzeneko aurkezten tuka esaten da, vinilo doble hori. Izugarrizko harrera eukizun, oso ondo entzan dana. Eta hurrengo honein, bertan loen gendun, eta esnatu ginen Josu eta Biok arinago, Markelen zain geudela, zanean, tio, zeratik ez du bizka jarraitzen, tukaekin, merezi du. Eta zaten, bai, seguru, eta ez ba, tengo ditugu gauza berriak. Eta ez du jarriko inolako, limite epe, bakoitzen nahi da bena. Gure hartin itzen gabe, egin ditugu 7 abesti,
behen artean lotura dutena. Bai tematikan, bai musika estiloan, da, inkreibili da gudugun Kimika. ez da izerritzdan, baina Eskondut ez az. eskonduteaz. Bai, Eta edera izan da. Orduntxaz izan, erratzun. Bai. Ze polita nola ameslari jartzen garenean, Bea, oazen aurrera. Ilusio da gau beti, inkreibili da, pila bat urte, baina ingeno ilusio hori da politena. Baina nola da posible zuen artean hitz egin gabe zazpio besti egin izana? Ez dakit. Jozuk ere beti hori izaten da. Beti Nola da ontzaze posible? kantak etxen. Eta ensaiatzen edo, ez- nola da zuen egunerokotasuna ensaiatzen duzu erregulartasun batekin edo? Bai, astero ensaiatzen dugu. Lego pasa, diska egin aurretik geldi honinen. Piskat, berretza bere hor. Eta jubinean etxan sortzen, eta bera zein ginen. Baina paroi handirik ez genuen nahi, ez, Markel? Ez horren beste. Eta ez zineten egon bitartean jotzen? Zuzenean? Edo? Gutxi, oixe. Ez, hombre, eske berez denbora gutxi pasa da, ez? Denbora gutxi pasa da, bai. Denbora gutxi pasa da. Jovendun, ez da izan, amabos kontzertu dola oso eta runtxe bukatu zen, eta zenbat, bilabete, eske denbora gutxien dugu, Hone bronka botatzea, denbora gehiago behar zuela behonek. Claro, bai. Ez nahi dut hainbesteko veloziadekin dola. Jo, ez dakit. Sarraro ez da. Ba, nina... Os kriston disiplina hau, zaz, eta Hori da. nitzat hori pixkatxok izatea atzutan. Osantzun, jo, ja kantok egiten eginen, nahiko ensaiautan, no seke, gero, gehiagra gatzea uzurrengo egin, no seke, joder. Mantxo. En falta zeitzati bat, no seke. Ba, nina ez bizkat gauza horietan zuzena, osea, sentido baten esatezu, espaduzu pintzen data bat, beti zoa esatzeatzen. Batutan da bai. Orduan, pintzen badazu data bat, eitezu holako voltatxo bat. Eta hori nena. Bai. Gero hasi ginaren saiatzen orduan konturatu ginen. Ba, nola da posible? Zure letra eta nire letrak Bat egitea. Gero, bai, hori ez, bizkatu hori da. Eta lan hau aurkezte aldera, zein da zuen asmoa, ze tokitan jo nahiko zenuketen, asko jo nahi duzue, gutxi jo nahi duzue, ze eszenatoki holtza motatan edo non sentitzen zaret eroso? Nahi du jo asko eta leko ganetan. Bai, Eroso sentitzea txikietan erosoago, egia esan da, handietan bizkatu igual galdu, baina bueno. Deitu eta berbaen gau. Bai, joko zenukete, hola, edozein tokitan. Hombre, edozein tokitan. Ez, edozein tokitan ez, joder, ez, baino Ulertzen da. herri bateko jaietako holtza hortan, joko zenukete... Dudai gabe, Bai, baina ez dut ustetuka herri bateko jaietan, baina bai. Abesti hau entzuten garen abesti hau, ez badute maite, ez dakit zertan nahi diren, herri horretan. Arrazoi duzu, eta gero kolore antzanga ere, oso dantzako eta gero ze gizon genero, gutaz hitz egiten duna, gizonetaz, ez? Guk eman behar dugula aurrea pausua orain. Ba bai, herriko festetan, ba bai, deitu, Bai, lagungo gaz. Uste nuen esango zenutela, ez toki txikitan joneko genuke bakarrik, hola apalak egiten zen burua, baina ausartan. Burrokerua. Eta aipatu behar du ere, diska honetan, kolaretzen dutela Salinasek, Isiarrek, Xiarrorejak, eta besti honetan nor da? Eta besti honetan Josuen alaba Izarran barrik. Bai, Dara atxean geratzen da. Bai, Josuen alaba da. Bai, Josuen alaba. Eta gauza celebre polita dauka, hemen horbukaeran kantatzen du, amaren deiaren zai, da, ez? Letra. Baina ez dute bia berrina abesten. Josuk abesten du, amaren, zan da? Amaren zain, ez? Eta izarrek abesten du, haumaren zain. Amamaren zain. Eta hori polita da. Entzuten da ama, baina berak amama esaten du. Zena. Eta ja bukatzeko, lehen aipatu pixkat gure artean, baina nola izan zen azken esperientzia nazioartekoa Ederra. joan zinetela Alemanian jaiotzera, Berlin eta Bremen. Bai. Bai. Ia, Marke, dorze bonzate. Joder, ez dakit. Jo, oso ondo da, bai. Jo, ez nun espero, jendeak inbeste disfrutatu du ikusten dori honek. Osa, ez da, jende pillere etorri, baina etorri dana, en plan, ondo. Oso ondo. Osa, ni dantzan daula.
Jo, Bremenin joan duenin esan zinan guk neskagen behar, jo. Oso raro dagoen jende dantzen ikusti hori da, Eta batzutet pasatzen dena da, herritik kanpo jotzen duzunean jendea gehiago eta gehiago animatzen dela, ez dutelako hurbilpen hori taldearekiko edo, eta orduan askeago sentitzen dira. Eta gero, kuriosu da, musika bera gehin du, klaro, hizkuntza ez dute ulertzen. Eta, ez dakit nik nize pasazan, baina kimika bat sortu zen bietan, aurretik petxi jozun da, petxi berotu zuen dirua, por supuesto. Eta gero, edera izan da. Bai. Baina gure musika egin pedatzezu, toki junetan da, jode. Jode, gu Berlinen egon ginean, Leku Berlinen. Leku Berlinen jotzen. Gero, igandean edo astelenan joan ginen, klub gotiko moduko batera edo post-punk. Claro, nik gara hortan uste nuen post-punka zela Joy Divisionen estetika edo beste estetika mota bat. Eta batean antopatu nintzen The Cure edo zuek zenukaten estetika bezalako pertsonekin igual gotikoagoa edo eta hostia, claro, hauei ere post-punka gustatzen zaie eta hori esan baina Berlinen eta Alemanian egongo dira. Asko ematen da hori, guk hori garri gendun, Ondo, guretzako kriston txute izan da, ja Euskal Herrian jotzen hasteko eta hori. Donostian joko dugu, 24an, eta gero Bilbon, eta Iruñara bagatoz. Kainak 19an Laban joko dugu. Borborka. Osea, etorri danok. Araxe. Nahi ala ez. Hoxe. Nahi ala ez. Aldarri honekin, obligazionekin utziko du saioa. Obligazioa inoiz bez, Bai, obligatuko ditu. Bai. Utziko zaituztegu honekin mila esker etortzagatik, Zeuen, benetan. Eta mila esker zure Martin, mila esker entzule ona iristagatik, eta orain utziko zaituztegu esaiazu nor nahi zen abestiarekin.